Egunon hemen Bixente, 8 taldekoa. Segitzen dugu erran bezala aizan nuen bideokliparen ateratzaren inguruan, zonbait berri edatzen. Lehenik eta hasteko mil esker zuen iritzi ohar eta sustengo hitzentzat hainitzukan ditugu. Neurtzen ditugu zuen kezkak, biztan dena, olako gai baten inguruan, bereziki delarik, hau da eskualderiko espekulazioa. Justuki gai honen inguruan segitzeko, hemen dugu Xabi, Alda elkartitik, eta eginen dugu elkarrizketa txiki bat, ikusteko zein den Aldaren lana, eta haien bere kideen implikazionak ere ulertu, bere implikazionaren arabera. Agur Xabi? Egunon, Bixente. Beraz, 7 galdera edo 6 galdera pasatuko izkizut, ikusteko eta ulertzeko zertan ari zaren. Laburki aurkezten duzu zure burua, otai? Xabi deitzen naiz, ezitzaile berezitua naiz, eta Aldan txartu naiz duela 2 urte. Orduan, txakonan txartzeko Alda elkartea zer da? 2020an sortu den elkarte bat da, eta auzogune herrikoietako etxe bizitza deretxoak defendatzen ditu. Zuk, Xabi, zer bultaztu zaitu Aldarekin parte hartzea? Aterbean lan egiten nuen, eta ohartu zait zailtasun hainitz bazirela kostaldean etxe bizitzari buruz. Beraz, Alda sortu da denbora hartan, eta naturalki sortu niz Aldan. Deigarri egiten zaizun kasu bat zehazten alduzu otoi eta ikusi nola Aldak erantzun duen? Adibide berezirik ez dut, eguneroko borroka bi talde bat dira, eta rapostuak emaiten ditugu zehatzki jender haien zailtasunetan, eta ekintzak bat dira ere bai. Testu inguru serio eta pesimista honetan, nola edo nun aurkitzen duzuzuk itxaropena? Giro hon bat bada Aldan, hasteko, eta jende federatzen du gai horren inguruan. Beraz, ekintzak egiten ditugu, eta hori da itxaropen hon bat. Eta azkenik bukatzeko, beraz, bideoklipan parte hartu duzu, zendako parte hartu duzu? Aldak deitu du jakiteko nork nahi zuen parte hartu, eta ezagutzen bai gira segidan nire izena eman dut, eta Aldak ere sustengatzen ditu etxe bizitzaren gaiaz mintzatzen diren artistak. Ila zuek, mil esker Xabi. Mil esker zuri. Ez antzi segituko dugula, beraz, aizea nuen kliparen inguruan diren informazioneak zabaltzen, beraz, adi egon eta laixar arte.